Eta Durangaldean ere, bazegoen mugimendu, ez da? Bazegoen koordinazio zuen artean. Bai, Eta nortzuk koordinatzen? horreuen gizonezko bat oso pieza importantia. Eta zan, Jesus Atxa. Atxa. Niretzako. Nun da razón? Anton Alberdi be bai. Nun guaziren horre Jesus Atxa? Jesus Atxa lortzokue. Eta Anton Alberdi be bai pieza klabe, Durangokue. Klabie, oso klabie. Nik Antonegaz, bueno, zema batzarretara, bueno. Eta Jesus hemen egoten zan pilo bat etxien. Bai. Orduen, bueno, diru iturria topatzeko, ez dakiz zinen diskuek saldu, ez dakiz zer loteria. Zer kintza egiten zenuten? Badana, kotxe, 600 rifak, bitu, maren martxegan eketxukituko bakon behin. Etxi, bai. Beste bat, ez dakin hori, bai, bueno, iten gendu zen olako gauza, baina diruena zan arazo oso ondizien. Eta Durangaldekuek norekin koordinatzen ziren? Euskal Herri maila gero gu hori, jo gendu norra, Jesus, hau, Atxa. Atxa de bitartez. Eta Jesus Atxak emote bazen ideak, ez dakiz zer, eta gero ja joeten ginen bebai, euban, batzartzen ginen, Bizkaiko ikastolak, eta ni urretxure behundanago, Gipuzkoakoek eta danak.